Aurten, bertan bera utzi behar izan dira Bermeoko Andramari eta Santa Eufemia jaiak, data hauek igaro ostean, Aritza Baroa Bermeoko alkateak balorazioa egin du. Urtez urte, udieri akabukeri emoteko badakizuie Bermiotarrok geure herriko jaizeko ospatuten duzela, iraien 7tik 16 eta gero estropadiebe opitzen dugule, jaigiro horren barruen sartu behar dugune, kasu honetan, irailen 19 zapatu honetan, aurreko zapatu honetan izan dana. Aurten ordie, bizi dugun pandemi egoerien ondorizoz, jaizek eta egunotarako aurreikusitze egon dizen ekintza guztiek bertan bera itxi behar izan duz. Horretarako, gogoratuko zarie, jaizen aurretik udal korporazioko talde desbardinek, hau da, udal korporazio osatuten dugun talde guztiok. Herriko eragileek eta herriko eragileek aipatzen dute zenien diez, jai batzordien aktiboki parte hartuten dauen talde eta eragile desbardinek, bai ebaitzebe, merkataritza eta ostalaritzako ordezkarize bat eginik, aurten mezu bateratu bet atara gendun eta dei bateratu bet egin gendun. Eta dei hori argize izan zen, aurten jairik ez ospatuteko deizein gendun. Beraz, lehenik eta behin eskerrak emon dei bateratu horretan parte hartu zabien eragile guztizeri, pentsaten dugulako klabie izan dela bestiek beste, modu bateratuen eta modu sendo baten mezu hori jentieri helaraztie. Era berien, egun horretan, dei hori egin gendun egun horretan, udaletik jaizen epe horretarako hartutako neurrizen barri emon gendun. Bestiek beste, udaltzaingu eta ertzaintzagaz landutako prebentzio plana zein izan zen eta zelako neurrizek hartuko ziren egun klabienatan injartu egingo zinela, oinezko patruiak egingo ziela eta bestelakuek aipatuz, prebentzio plan horretan, eta zelanez taldiekaz, herriko eragileekaz hau da, urte guztien zehar jai egitaraue posible egiteko lanien ibili dizen eragileekaz, aurrez egindako lanketa guztien barribe emon gendun. Batzar horretan azaldu zen baitzebe, udal gobernuek herriko ostalarizekaz batzar bat egin zagoenela. Udal gobernutik herriko ostalari guztiek gonbidatu gendu zen batzar batera eta oso erantzun ona jaso gendun izan be, 30 ostalaritik gora parte hartu zauien udaleko batzar horretan, deialdi horretan, eta batzarran helburua argize izan zen. Hau da, alkarreri laguntzinu eskaini eta ostalarizek egun horretan bete beharreko eta bete arazi beharreko neurrizek zeintzu ziren argitzuti esan helburue. Hau da, eta zalantzarik balego, zelanez zalantza horrek argitzutie baie, hori izan, ez da, kolaborazioe eskaini eta kolaborazioe eskatu ostalaritza zerbitzueri. Eta zer dela eta konstiente ginelako ostalaritza zerbitzuek, egunez egun hainbat pertsona pasaten dizela zerbitzu horretatik eta jai egunetan hainbat pertsona pasateko aurreikuspena egondalako. Beraz, klabi esan ostalaritza zerbitzuen kolaborazio hori bebai. Orain, egunek berandu hau, jai egun horre pasata eta iraien 19ko estropadie pasadie eta balorazio orokorra aitzeko aukerie eukidogu. Balorazio urten desbardine da, orain arte balorazioek ziren, ekintzak zelan joan dizen, zenba jente aurten ekintzarik egonestan egin balorazioe pandemizek markaten dozkun egoera honetan, bizi izan dugun egoera horren balorazioe eitzi tokaten jasku. Esan bidu eta hau ozen esan gure dot, gertakari oso puntualak kendute balorazio positibue egin behar dugule. Egun guztiek lasaitasun osoz jundiez, eta herritarrak erantzukizunezko, hau da, responsabilidadezko jarrerie agertu dauie beste behin be. Herrizekiko eta alkarrenganako errespetu osoz jokatu da, eta hori agerizen geratu de, eta ganera balizuen iminibidu hori holan izan dela. Horreitzik, udalan izenien, eskerrak agertu guretzaguz herritar guztizei. Hori dalakon bidie, eta holan erakutsi dogulako herri modure beste behin be. Beraz, segidu daigun bideo horretatik, ondo egindako lanak mereziko dauelakon geure etorkizunien bebai. Era berien, esan duten moduen, lanketa berezize egin gendun udaletik ostalarizekaz. Esan dako moduen, ostalaritzako zerbitzuetatik jente asko pasaten dalako eta bereziki egun honetan aurrikuspena hori holan izan dalakon. Eta garrantzitsue izan dalakon, osasun eta segurtasun neurrizek beteteko eta betearazteko ostalaritzako zerbitzuen kolaborazioe eta alkarlana lortuti hori, klabia izan da. Eta betibe, gainontzeko sektore profesional guztizek astubarik
bai bereziki ostalaritzagaz lanketa hori egin zan. Holan landu zan, konpromisuek hartu ziren eurekaz eta eurek udalagaz batzar horretan, eta holan izan da. Horreitzik gaur, espresuki, baitzebe eskerrak agertu guretzatie geure herriko ostalarizeri. Profesionaltasunez biharrein jauilakon eta responsabilidadez biharrein zuielakon, eta hori klabia izan da balorazio positibo hau egin alizateko. Udalari jagokonez esan beti helburu nagusi bategaz lan egin dugule, eta helburu nagusi hori herritarran seguridadie eta osasune bermatutie izan dela. Alegin guztizek egin doguz. Pandemia zidanetik eta gaur egunien bebai, bai bereziki egun honetan bebai. Jakin badakigu eta kontziente gara egoeri eta neurrizek ez dizela bat be errezak. Ez diez errezak inontzako bez. Beteten dauzenantzako, bete arazi behar dauien antzako, lehenengo lerruen dauzen antzako, bai kontuten eukizuie, egin doguzen eskuartze guztizek helburu oneri lotute egin zela, eta helburu hau argiokin egin zela. Hau da, asmorik onenagaz eta inor kaltetuteko helburu barik. Zelan ez, nik neure interbentzio ez neuke amaitzu gure, barriro eskerrona agertu barik, batez be urte guztizen, biharrien dauzen eragileri, hau da, ekintzak antolatuteko, hainbat esfortzu eitzen dauien eragileri, kiroltalde, kulturtalde, norbanakuek, ze oso gogorra da urte guztizen eta urtietan zehar, esfortzu guztizegaz eta noperan borondate guztizegaz, ekintzak antolatuten egotie, ilusio guztizegaz ganera biharrin egotie, eta egoeri ekolan eskatute bertan bera itxi biharra okitzie. Kontziente gara erabakize ez dela erreza izan, kontziente gara dei bateratu hori egin gendunien, responsabilitate osoz egin gendule dei bateratu hori, eta horregaitzik eskerrak bebai hor parte hartutiarren, eta kontziente gara bebai, esfortzu eitzi etokai askule, bai geure etorkizune ez baldintzatuteko mereziko dauela esfortzu horrek. Beraz, esan dako moduen, eskerrak herritzarrari, zorizonak beste behin erantzunkizunez jokatutiarren eta erakustiarren herri mailako erantzun bete mondo gule, eta komunidade modure erantzun dugule, responsabilidade individual eta kolektibotik, eta zelan ez, eskerrak bebai, sektore guzti horreri esfortzu berezibet egien dauienari, hau dana ondo junda izen. Eta horretarako gaur hemen geuaz daku Eugenio, eta Eugenio da Bermeoko udaltzainburue, eta udaltzainburuek azalduko dago apurbet, egun honetan zelako lanketie egindan, eta pandemizegaz lotutako zelako salbuespenezko goraberak egon dizen. Helburue hasikera batetik plantie da perbetzino aldetik. Ez du jakin ze erantzun, ze ondorizo, edo zer pasako dan honetan egunetan, orduen planifikazio guztize perbetzino aldetik junde. Indi ez egun batzuk, pentsa duzenak garrantzitsut izena arrek erreforza, da horretan egunetan, bai ertxantza, bai geu, patruiek gehitzu, jentiek, herritarrak udaltzain da ertzain gehiago ikusko segon dauien horretan egunetan, da, intentzioe okintzune, uste dut, beteintzela. Horrek egunek pasata gero, horren ondorizuek eta horrek alkatek izan den moduen horrek salbuespenak, ekar dauie, interbentzio berezi batzuk, da aipatuteko zenbaki batzuk, esateko, maskarillien gabeko aktak altzadie 25, ez erutitzik maskarillek. Beste 6 altzadie, beste 6 akta, maskarille txarto erutitzik. Bakizu orain, desbardin joitzen da bera legiek, ondo eta txarto erutie. Bote hoi egitea gaitik, hor altzadie 60 akta, ertzainik eta gau bize lotute. Ordutegi ez betetitzik, ordutegi berezize azaldu dena honetan egunetan, laua eta altzadie. Ordutegi ze ostalaritzako jardorana. Terrazan araudize ez betetitzik, lauak eta altzadie. Da orokorrien kontu nokintze, zemat egun esan dizen, da zein esan da egoerie, kopuruk ez dizan
handizepe. Alkatek izan den moduen, orokorrien horrek egunek lasai zundie, txostena edo balorazioe ona, da ez dugu beste azalpen handirik emoteko.